Gaur, apirilak 17, preso politikoen nazioarteko egun honetan, Hernanin batu gara ekainean egingo ditugun jardunaldi internazionalisten edukia aurkezteko. Bizi elkartasun internazionalista lelopean antolatu ditugunak. Lehenik eta behin, munduan zehar dauden errepresaliatuen eta bereziki euskal preso politiko, ieslari eta deportatuen askatasuna exigitzen dugu. Hauen lan militantea aitortzen dugularik. Jardunaldi horiek, internazionalismo iraultzailearen oinarriak azaltzeko baliatuko ditugu. Edozein herrik, bere askatasuna lortzeko bidean ezinbestekoa duen tresna baita. Internazionalismoaren oinarriak finkatzeaz gain, gurera ekarri eta Euskal Herrian burutu beharreko internazionalismoaz ere jardungo dugu. Gure integrazio markotik hasi eta herriz herri, auzoz auzo, herri boterearen bidez burutu beharreko praktiketara. Horretarako, beharrezko ikusten dugu argi izatea zer den internazionalismoa. Eta noski, zer ez den. Zergatik eta zertarako borrokatu. Eta bereziki, nondik abiatu eta nola eraiki. Azterketa historiko batetik imperialismoaren garapena berrikusi nahi dugu, kapitalismoaren fase goren gisa. Herrien eta haien langile klaseen aurkako eraso eta menderatze politika. Era berean, herriek eraso hoien aurka egiten duten borrokari balioa eman nahi diogu, eta hoien barruan, elkartasun internazionalistaren funtsesko rola, langile klasearen kontzientzia argi batetik abiatuta, borrokarako eta herri erresistentziarako tresna gisa. Internazionalista garelako lehen urratxe Euskal Herria. Lema soil bat, baino askoz gehiago da historikoki askapenatik erabili dugun lelo hau. Nondik gatoz, Euskal internazionalismoa eta askapenaren bilakaera. Elkartasun internazionalista ulertzeko dugun moduari buruz hausnartu nahi dugu. Nazioarteko beste ekintza mota asistentzialista eta erreformistetatik bereizten den horretan zentratuz. Integrazio ereduak. Panafrikanismo Europar Batasunaren alternatiba gisa. Azkenik, herri boterea, internazionalismoak eskaintzen digun aukera aberatsenetakoa dugu borroka esperientzien konpartitzea. Gai mamitsu hauek lantzeko saio teoriko ez gain, internazionalismoa modu praktikoan bizitzeko jardunaldiak izango dira hauek. Gaurtik aurrera izena emateko epea martxan jartzen dugu. Maiatzaren 30 arte izango duzue jardunaldietan izena emateko aukera. Euskal Herriaren askapena alde, Gora borroka internazionalista!